Arratzalde ondan hori. Bueno, urteko lehenengo plenua hasingo dugu. Puntua, daukagu 2022ko abenduaren 21 egindako bilari dagokion akta onartzea. Honi buruz zerbait, ez baldin bada ezer, bozkatuko dugu aktaren aldeko botoak. Aho batez. Bigarren puntua, 2023 urterako ordainsariaren igoera onartzea. Ikusita estatuko aurrekontu orokorrei buruzko legeak dioena, Antolakuntza batzordeak honako akordio hauek har ditzala proposatzen dio Udalbatzarraren osoko bilkurari. Lehenengoa, 2023ko urtarrilaren bateko ondorioekin, Elgoibarko udaleko funtzionarien eta langileen ordainsaietan 2,5ko igoera orokorra ezartzeko akordioa hartzea. 2022 urterako ezarri diren urteko ordainsaio osori dagokienez. Bigarrena, Ana Bete Arriola Andrea, Josu Arraida Anburu jaunak, Etxiber Anberri Uranga Andreak, Andrea Arriola Ferrer Andreak, Blanca Larrañaga Iriondo Andreak, Ariana Nogales Babarro Andreak eta Baristo Rodríguez Rábano jaunak 2023 ekitaldian jasoko dituzten ordainsariei 2023ko urtarrilaren batetik aurrera 2,5ko igoera sartzeko akordio hartzea. 2022ko abenduaren 31an indarrean zeuden ordainsariekin alderatuta, eta antzinatasuna dela eta legokiekeena kontutan izan gabe. Eta hirugarrena, 2023 ekitaldirako udal taldei dagozkien diru izendapenetan 2023ko urtarrilaren batetik aurrera 2,5ko igoera sartzeko onarpena ematea, 2022ko abenduaren 31an indarrean zeuden ordainsariekin alderatuta. Zerbait honi buruz bozkatuko dugu proposamenaren aldeko botoak. Aho batez. Hirugarren puntua, hirilurren balio gehikuntzaren gaineko zergaren ordenantza fiskalaren aldaketa hasiera batean onartzea. Irizpidean azaltzen diren aurrekariak kontutan izan da, Antolakuntza batzordeak osoko bilkurari proposatzen dio honako akordioak har ditzala. Lehenengoa, hirilurren balio gehikuntzaren gaineko zerga arautzen duten ordenantza fiskalaren 8. artikuluaren 1 apartatuaren aldaketa onartzea, ondorengo testu honen arabera. 8. artikulua. Zerga honen oinarria sortzapenaren unean agerian jarritako eta ginez ere 20 urteko epean hirilurrek izandako balioren benetako gehikuntza izango da. Hurrengo 2. apartatuan xedatutakoa baztertu gabe, ura zehazteko sortzapenaren uneko lurraren balioa sorreraldiaren arabera dagokion koefizientearekin biderkatuko da. Ordenantza honen 9. artikuluan ezarritakoaren arabera kalkulatuta. Aplikatu beharreko koefizienteak hirulurren balio gehikuntzaren gaineko zergari buruzko uztailaren 5ko 16.989 foru arauen 2. artikuluko 3. apartatuan ezarritako gehieneko zenbatekoak izango dira, zergaren sortzapenaren unean indarrean daudenak. Bigarrena, guztia 30 lanegunez jendaurrean jartzea proposatu da, izan daitezkeen erreklamazio oharrak aurkezteko. Era berean eparetutako epe igarotakoan, erreklamaziorik ero oharrik aurkezten ez baldin bada, aldaketa horiek behin betiko bihurtuko dira. Honen inguruan, etzi behar. Bai, beste jok ez badauka ezar, zuria. Bueno, gai hau iaz pleno hontara etorri zanean, aipatu genuen azkenean jabegoaen izatean barruan egon daitezkela egoera desberdinak, ez? Eta, plusbaliak ez ditu kontuan hartzen azkenean, egiezin bat eskualdatzen danean, eskualdatze horretan, onuradun horrek dauzkan baliabide ekonomikoak ez ditu kontuan hartzen. Zer eta zerga honek azkenean danak modu berdina zergapetzen ditu,
adibidez, azkenean ere bai kudeaketa erraztasun bat bilatzeko ere bai, ez? Baina guk uste dugu azkenean progresibidadean aldagaia handala aldagai ezinbesteko bat, eta kontuan hartu beharko litzatekena. Guk horregatik zentzu honetan, egia ekarri genituen bi proposamen eta eskara bat egin genuen. Lehenengo proposamena izan zen, oinarri zergagarria igotzen den heinean, portzentai hori ere igotzen joatia, hori izan zen bat. Eta gero beste bat izan zen, begiratuta pixkatxo bat ordendu behar duenari, baina portzentai hori aplikatu ondoren, koefiziente zuzentzaile bat aplikatzea, ez? Guk egin proposamen horiek azkenean, gero eskaera bat egin genuen ere bai, eta eskaera izan zen udal langileei progresibidadean inguruan proposamen bat lantzeko eskaera egitea. Baina, argi dago ez dezuela proposamen hori aintzat hartu, ez dela ezer egin, beraz guk abstentzioa bozkatuko dugu. Maialen, zer, bozkatzera joan. Orduan, proposamenaren aldeko botoak, abstentzioak, 10 alde eta 6 abstentzio. Laugarren puntuan, 12 Arriaga bat eremuaren UE2-ren sekapen azterlana behin betikoz onartzea. Proposamenean agertzen diren aurrekariak kontutan izan da, lurralde batzorde informatzaileak udalbatzarrari proposatzen dio honako akordio hauek arditzala. Lehenengoa, 12A Arriaga bat eremuaren UE2-ren xehetasun azterketa behin betiko onartzea, eta bigarrena behin betiko onarpenari buruzko akordioa Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratzea eta interesdunei jakinaraztea legez ezarrita dagoen eran. Ni buruz, norbaitek... Orduan, bozkatzera joango gara, orduan, proposamenaren aldeko botoak, hau batez, bosgarren puntua, Karakateko landa parkea babesteko eta antolatzeko plan berezia behin betiko onartzea. Proposamenean agertzen diren aurrekariak ikusita, lurralde batzorde informatzaileak udalbatzarrari proposatzen dio ondoko akordioak arditzala. Lehenengoa, Karakateko parkea babesteko eta antolatzeko plan bereziari buruzko agiria 2023ko urtarrilekoa behin betiko onartzea. Bigarrena, Gipuzkoako Foru Aldundiko hirigintzako antolamenduaren erregistro administratibora plan bereziaren ale bat bidaltzea, lurzoru eta hirigintzari buruzko ekainen 30ko 2006 legearen 99. artikulan ezarritakoaren ondorietarako. Hirugarrena, espedientaren behin betiko onarpenari buruzko akordioa Gaun eta Gipuzkoako lurralde historikoan zabalkunde handiena duen egunkarian argitaratzea. Gaun argitaratzen den akordioaren onartutako hirigintza araudiaren testu osoa txertatu beharko da. Hori guzti hori dokumentua Gipuzkoako Foru Aldundiko erregistrora bidali ostean egin beharko da. Halaber, plan bereziari buruzko agiria udalaren webgunean argitaratzea. Eta laugarrena, 15 eguneko epean behin betiko ebazpenari buruzko akordioa ela beri bialtzera. Eta 3 hilabeteko epean espedienteren ale oso bat batzordeak artxibatu dezan. Norbaitek bate zauz izateko? Txikitik handira. Ariana, Ebaristo, zu? Iruditzaigu gaur posik egoteko egun badala, ze, bere garaixan, iaz herri mugimendutik etorritako mozio baten bitartez, kasu honetan Karakate biziriken berakuntzatako mozio baten bitartez, iritsi zaigu Karakateko plan berezi hau gaurko pleno honetara, ez? Esaten du garrantzitsua dela, ze azkenean alderdiak, alde guztiak ados egotea guretzako oso garrantzitsua da, eta oso modi positiboan baloratzen dugu. Azkenean, udalak
pixkatxo bat eredu edo irudi bateratu bat ematea, kalera begira ere bai oso importantia dalako, ez? Karakateko plan honetan, basoez gaindiko elementuak babesteko balioko digun plan bat izango da. Kontuan izan da ere bai, azkenean udalak bere kompetentziak ere bai nahiko mugatuak dituela, gure ondare naturala eta kulturala neurri batean babesteko balioko digu, baina kontuan izan behar dugu ere bai, baso kudeaketa esku pribatuetan geldituko dela, mugari gabe, eta horrek, etorkizunera begira, epe luzera, gune horren itxura aldaketa bat suposatu dezakela, ez? Zen ez dira eukaliptoak debekatuko eta koniferoen landaketak ere ez dira mugatuko. Beraz, horrek esan nahi du, ondikan lanean jarraitu behar daukagula, nahi baldin badugu Muskiritzuko magal hori kalitatezko baso bat bihurtzea, eta noski Bildu behintzat horren alde lan egingo du. Eta horregatik, guk Karakateko plan honen alde egingo dugu, iruditzen zaigu aurrera pauso importantia dela, naiz eta muga batzuk ezarri zaizkion, beraz, aurrera. Maialen. Nik bai nahiko nuena da gaur kronologia pixkat ere bai inez, eta atzera jo, eta zentzu bat eman gaur onartzen ari geranari. Bai esan gaur onartzen den plan berezi hau, jakinda tramitazioak zelakoak izaten dian, denbora errekor baten indala esan aldegula. Maiatzak 25 izan zen mozioan onartu genuen plenua, eta 6 hilabetetan onartzera goaz plan hau. Mozioa lantzeko Karakate Bizirik plataformakin elkartu ginean, adierazi genuen bezala, herri antolamenduko plan orokorrak badauka Karakate eremu bezala izendatzen duana, landa parke eremu bat bezala mugatzen du, eta plan berezi bat egiteko aukera azaltzen da plan orokorrean bertan, eta guk orduan beraiekin hitz egiterakoan, plataformakin egoterakoan, hortik geneukala bide bat eta araudia egin, eta horren erabilera zein izan behar zen bide hori jorratzeko bide bat bazagoela, eta plan berezi horren helburu orokorra hori zala, eremu hori antolatu eta babestea, eta gaur horri bide emango diogu. Tramitazioa ez da luzea izan, baina pauso asko jarraitzu ditu, mozioa onartu genuen, kontratatu genuen planan redakzioa egiteko enpresa, plana aurkeztu zen, batzordetik pasatu zen, tokiko batzordetik pasatu zen, Jaurlaritzara ere bai bialdu zen, bertatik jasotzen da aldeko txosten bat, txosten hori jasota berriro ere bai batzordera joten da, eta gaur plenuan onartzera goaz. Horregatik esaten dut, normalian olako prozedura bat luze jotzen duala, eta zoriontzekoa dela gaur amen honetaz hitz egiten egotia. Guk bai mozioa onartu zanean ere bai argi esaten genuen, eta gaur ere hori argi utzi nahi dugu, gu ez gera sartzen eolikoen kontra edo alde gauden, ez gera eztabaida horretan sartzen honekin, egiten deguna da Karakateko landa eremua babestu eta balioan jarri, uste degulako gola izan behar dela, bai plan orokorrak horrela esaten dualako, eta baita ere bai 2012 hartuta dakagun bideakin jarraitzeko. Dolmenen ibilbideari urtero diru laguntza partida bat esartze zaio, 2017 geroztik Soraluze eta Bergarako udalekin hitzarmen bat sinatu zen, bertan egiten genuen diru ekarpen hori handitzeko eta modu sistematizatu baten elkarlan hori sustatzeko, eta guztira 2012-tik 2022 56.000 euro izan dira, Elgoibarko udala jarri ditzunak, eta beste hainbeste izan dira, bai Plaintxin eta bai Bergaran jarritakoak, eta proiektu honetarako beste erakundetatik ere bai jasotakoak. Gu posten gera gaur gauden puntu honetan egotiaz, esan bezala plan orokorrak eta baita Karakate Bizirikekin izandako elkarrizketatik etorritako mozioari bide ematen diogulako, eta espero dugu aurrerantzean ere bai bide berdinetik jarraitzea bai talde politikoekin eta baita plataformakin ere bai.
bozkatzera joango geran, proposamenaren aldeko botoak, aho batez. Zazpigarren puntua, Ezkontza zibila baimentzeko eskuordetzari buruz alkatetzak egindako ebazpenaren berri ematea, da ebazpen bat, Joseba Soro jaunari. Bai, ekiola. Seigarrena. Elgoibarko udalak bazkide laguntzaile gisa Elgoibar Mendaro ekiola kooperatiba elkarteari parte hartzea onartzea. Proposamenean ageri diren aurrekariak kontutan izan da, lurralde batzordeak udal plenori proposatzen dio honelako akordioak ditzala. Lehenengoa, Elgoibarko udala bazkide laguntzaile gisa Elgoibar eta Mendaroko ekiola kooperatiba elkartean parte hartzeko onarpena ematea. Eta horretarako, Arestiko kooperatibarekin beharrezkoa den kontratua sinatzea. Eta bigarrena, alkateari, alkatea ordezkatuko duen alkateordeari eskumena ematea Arestiko kontratua sina dezan eta adostutakoa betetzeko beharrezkoak diren tramiteoak edo kudeaketak egin ditzan. Batez izateko dauka. Ariadna Ebaristo ez daukabe, baitzi behar, zuria daitza. Esan ekiolaren proiektua energiakin lotuta dagoen proiektuetako aukera bat dela. Gaur egun daukagun larrialdi klimatikoa eta energetikoan aurrean proiektu askoren beharra izango dugu. Kasu honetan, ekiolanen proiektua bere mugak eta baldintzak ere badauzka, beraz, proiektuak beste proiektu desberdin batzuekin bateratu beharra izango dugu. Momentuz Elgoibarren daukagun bakarra da, eta gustatuko litzaiguke behintzat eman beharreko pausoak, ematen diran pausoa, plangintza baten barruan loturikan joatea. Tramitazioari dagokionez, ez da kontuan hartu azkenean oposizioaren parte hartzea, ze guk lehenengo berria izan genuen azkenean aurrekontuen eztabaidan, ikusi genuenean nola eskaini zitzaizkion 40.000 euroko diru lerro bat eskaini zitzaionean, fidantza bezala ekiolako proiektu honi. Ondoren jakin dugu udalak bazkide laguntzaile bezala parte hartuko duela eta ere bai, baliabide publiko eskainiko zaizkiola, batez ere baliabide teknikoak eta logistikoak. Esan dugun bezala, proiektu honek bere mugak eta bere baldintzak ditu, beraz, nahiko genuke beste aukera desberdinak daudenean ere bai, neurri hortako baliabideak ere eskaintzea. Guk gobernu batzordean aipatu genuen bezala, proiektu honek ez luke izan behar alderdi perfilikan, hitzaidu zaigu hori oso importantia dela, eta gainen egongo gera ematen diren pauso eta ekimen guztietan beharrezko demokratizazioa eta sozial bere ikuspegi demokratikoa eta soziala garatzen den bermatzeko egisa den ikusteko. Bai, lehen, zuri haitza. Guk proiektu honen alde egin dugu hasieratik uste dugulako kolaborazio publiko-pribatu on bat dela, Energiaren Euskal Erakundearen eta Krean Mondragon Unibertsitateko Kooperatibaren artean, azkenean helburu bakarra da autokontsumoa sustatzea eta energia berriztagarri jasangarrien alde egitea. Autokontsumorako kooperatiba bat sortu behar da, eta azkenean udalak itzen duana da, kooperatiba hori sortzeko fiantza jarri eta errestasuna jarri uste degulako, olako ekimenak gaur egun espadao instituzio bat momentuz atzetik horri tira egingo diona, horri bide ematea zaila dalako, ez? Guk azkenean guztionekin bilatzen deguna da familiari errestasunak ematea, merkatu txikiari errestasunak ematea, ostalaritzari kilometro zeroko energia hori da bilatzen deguna, ez? Eta oso argi utzi nahi dugu olako proiektu baten alde egoteak ez digula beste proiektu batzuetara izten, inolaz ere, eta etortzen dian proiektu guztietara irekita gaudela. Aipatu da, EH Bildun partetikan
ez zaudetela kontra, baina bai nik uste hasieratikan, prozesu guzti honen hasieratikan, bai plenoan, eta gero baita ere etxeetara bidalidakoarekin kolokan behintzat bai jartzen dela eredu hau, ez, eta alderdi perfietatik ateratzeko justo horregatikan bilatu ditut bai Azpeiti eta bai Zumaiako alkateak esandako hitzak, Azpeiti izan zen lehenengo ekiola martxan jarri zuan lehenengo udala eta atzetikan Zumaia juntzan. Eta horregatik ekarri nahi dut uste detelako hau ez dela alderdi baten edo beste baten intereseko kontu bat, baizik eta energia berriztegarrien aldeko apustu bat dela uste detelako, ez? Eta ateratze zen prensa obar baten udaletxeak, Azpeitiko udaletxeak alkatean eskutik esate zuen esan. Será un proyecto público comunitario. Mediante la creación de un parque de energía solar queremos incidir en la economía local, en la economía verde y en la economía de las personas, pero también en la ecología y en el medio ambiente. Lo que estamos desarrollando es un proyecto rico en contenido y en forma. Eta nik uste guk ere horrekin bat egiten dugula, eta beste alde batetik, Iñaki Ostolazak Zumaian esate zuen, entre la ciudadanía está cada vez más extendida la conciencia de la necesidad de cambiar el modelo energético, pero se necesitan medios para llevarlo a la acción. Para eso nos servirá egutera. Eta Zumaiako udala kasu honetan 60.000 euroko diru laguntza jartze zuan, guk gaur 40.000 euroko diru laguntza jartzera guazen bezala, bide emateko honi, ez? Azkenean prozesu bat eskatzen du, prozesu horrek eskatzen duana da lehenengo kooperatiba sortzea, eta kooperatiba sortzeko udalak diru laguntza bat jarri behar du, gero diru laguntza bat eskatzen dio IDAEri proiektu hori martxan jartzeko, eta behin jakinda zein izango den diru laguntza, zein den inbertsioa eta ze koste edukiko ditun, orduan gizarteratuko da proiektua eta herritarrei esan ahalko diegu ze kostu edukiko duen kooperatiba horretako kide izatea eta zelako aurrezkia suposatuko dion horrelako energia bere etxera iristen bada gaur egungo fakturarekin alderatuta. Oraindik hori ezin da esan, lehenengo pausoa eta garrantzitsuena da sortzeko gaur emango deguna, eta gero etorriko diatzetik beste pauso hauek. Guretzako garrantzitsua da gainera, kooperatiba hau sortzen danean, udalak ez duela parte izango, kooperatiba hori herritarrek eta bertan parte hartu nahi duten herritar eta enpresa txikiak parte hartu ahal izango dutela, eta beraiek erabakiko dutela kooperatiba horretan ze gestio mota egin nahi duten, nola regulatu nahi duten bertako kideen energia konsumo hori, eta guretzako hori oso aberasgarria da, eta uste dugu udal bezala horren alde egin behar dugula. Boskatu ingo du, ez? Bueno, Aitziber, zehoz esateko dauka. Bai, bueno, guk esaten dugunean baldintza dituela, esaten dugu, adibidez, alde batetik, 25 urteko kontratu batuta ze ari gera hitz egiten, eta guk ez dugu esan proiektu honen aurka gaudenikan, hori ez. Larrialdi baten aurrian gaude, eta proiektu askoren beharra izango dugu esaten dugu, eta hori bai, gauza guzti hauek ondo kudeatu behar dira, eta beti plangintza baten barruan joan behar dira. Beste herri batzuk aipatzen dituzunean, Azpeiti esaten dozunean, Azpeiti dauka efizientzia garatzeko eta energia garbien aldeko plangintza bat egin zuen bere egunean, Europatikan dirut pila bat jaso zuen proiektu horretarako eta jazeukan ja landuta gaixa aspalditikan, Zumaian ere bai, kooperatiba energetikoen inguruan ere izugarrizko lanketa egin daukate eginda eraikinen efizientzian plan bat daukate, mugikortasunan plangintza bat, garapen bat beintza daukate eginda. Guk Elgoibarren ez dago energian inguruko plangintzarik, eta efizientzia energetikoen inguruan ere ez dago ezer. Orduan, konparazioak egiterako orduan, dala konparatu behar da. Proiektua egin behar dekiola egingo da, baina konparatu behar zu osotasunean. Azkenean, herri bakoitzak dauzkan baliabideak eta egindan lana orain arte, eta gure kasuan ez da ezer egin. Gaude hondikan, lehenengo mailan gaude, beste batzu daudenean, 4. edo 5. mailan. Beraz, esaten duguna da, ekiola proiektu ez dela nahikoa, gehiago beharko dirala, eta lanketa sakon bat egin beharko dela, eta ez alderditik, baizik eta udal moduan, hori da esaten duguna. Bai, biditu, Bai, ez esan, posten gerala puntu honetan egotiaz, nik uste dut alde egoteko proiektu bat dela, bi adibide jarri ditut, 3. alditz gatzaga izan daiteke, beste realitate bat daukan udal bada, baina baita ere horrelako proiektu baten alde egiten duana. Azkenean plangintza batzuk edo beste uki ditzakezu, baina jasangarritasun legea da danon aterkia eta danon bete behar deguna, eta horri heltzen gera
olako proiektu bat martxan jarri behar degunean, eta guk uste dugu, bai Lintzgatzagak, bai guk, bai Azpeiti bakoitza bere errealitatearekin eta egindako bidearekin horrelako proiektu baten alde egitea ona dela, eta horregatik adibide horiek ekartzen ditut, ez, pixkat ateratzeko diskurso horietatik, edo bata bestean parian jartzetik, nik uste hau beste zerbait dela, baina bai iruditzen zait, esaten diala gauza batzuk modu baten, kolokan gutxienez jartzen dutenak, edo jarri nahi izan dutenak, ez, gaur erantzun dugu, 40.000 euro ematen zaizkio enpresa pribatu dati, hori ez da egia. Hori ez da horrela. Orduan, nik uste gauzak dakaten izenakin esan behar diala, hemen azaltzen da zela egiten dan, protokoloa zein dan, bazkide laguntzaile bakoitzak zela parte hartuko duan, irabazi asmorik gabeko enpresa zerbitzuen kooperatiba bat dela sortuko dana, zeintzu parte hartuko duten, zen modutan egiten da fiantza hori, modu solidario baten egin behar dela udalan partetik. Behin kooperatiba kontsumo hori egiten danean badatorrela bueltan egiten den aportazio hori, azkenean udalak bide ematen diolako, eta guzti hori gaurko plenoan onartuko dekun dokumentazioan azaltzen da, ez? Modu proiektiboan egiten den hitzarmen bat da, nik uste hemen badaudela termino batzuk danok berdin hitz egin beharko genunak, ze hau edia gaur ofizialki onartuko dian terminoak, ez? Eta horregatik esaten nuen, eta jartzen ditut adibide desberdinak pixkat diskurso horretatik edo eztabaida horretatik ateratzeko uste dutelako proiektu hona dela, bai Elgoibarren eta bai beste herri batzuetan, udal bezala eta herri bezala. Eta bozkatu ingo dugu. Orduan, proposamenaren aldeko botoak, hau batez, eta bai, 7. Hezkuntza Zibila baimentzeko alkatetza egindako ebazpenaren berri ematea, hau da, Joseba Basurori baimentzea, hezkuntza bat egiteko martxoaren 18an. Eta azken puntua, eskariak eta galderak. Bainok ez badauka ez eskaririk ez galderarik, pleno hau amaitutzat emango du. Venga, ondo segidanok.